Inoiz ez dugu uste gufitza betea, aspergarria da eta gauzak idaztea. Zora bilatzen gara odola ikustean, oso desazpe gara txertoak hartzean. Olakoa da gure ospitala, jakin hemen barruan gaixotzen gerala. Olakoa da gure ospitala, jakin hemen barruan gaixotzen gerala. Bigarren taldera, medikuak dira, sendagileak. Gure jefeek bota gaituzte lanetik, 5 pertsona hil ziren gure kulpagatik. Operazio honetan pertsona behar dugu, hilda bukatuko du gaixoak seguru. Olakoa da gure ospitala, jakin hemen barruan gaixotzen gerala. Olakoa da gure ospitala, jakin hemen barruan gaixotzen gerala. Lehenengo taldea, dira sarrera nola juten garan eta fitxa egiten diguten eta galdetzen digute zer gertatzen zaigun, hauek dira harrerakoak. Paziente etxatela galduak hainbeste, nagusia kalera botako gaituzte. 10 zentimorekin kafea erosi, da ordenagailuan kafea erori. Olakoa da gure ospitala, jakin hemen barruan gaixotzen gerala. Olakoa da gure ospitala, jakin hemen barruan gaixotzen gerala. Laugarren taldekoak dira ambulantziakoak. Autopistan inoiz ez dut gidatzen suave, lan honetan sartu naiz karnetik agabe. Gurekin oso gaizki ibiliko zara, lehenengo egunetik txokatu egin gara. Olakoa da gure ospitala, jakin hemen barruan gaixotzen gerala. Olakoa da gure ospitala, jakin hemen barruan gaixotzen gerala. Eta bosgarren taldea, ospitalean zeintzuk diren garrantzitsuenak, gaixoak, hauek. Ospitala esaten dio ezetz, harakinak daude eta medikuen partez. Protestak ari gara ginen dira dugu, daure